defentsaren ardatza honako hauxe izango zen. Argazki kontzia esen toki argia, beste bat baino. Izan ere, Bruselak zerrenda beltzean izaten zituen legez kanpo. Harrapatutako ontziak eta ez zien ematen baimenik itsasoratzeko. Baina toki argiak paper guztiak garbi zituen. 1982ko maiatzaren 22an jura ontziak harrapatu zuenean. Alde batetik, arrantzarako baimena zuen oraingo honetan. Eta gainera ez zegoen Bruselako zerrenda beltzean. Izan ere, Bruselari ahaztu egin zitzaion toki argiari itsasora joateko debekua ezartzea. Akaz, burokratiko hori aprobetxatuko zuen Etxebarriak. Etxebarriak ez zerrudun aitortzeko agindu zion gure aitari Estornoguaiko serifaren aurrean. Scott fiskalaz aldiz esaten zuen errudunak zirela. Eta hori frogatzeko deklaratzera eraman zituen RAFeko 2 pilotuak ere. Azkenean ez errudun deklaratu zituzten. Etxebarriak irabazi zuen lehen epaiketa izan zen hura. Estornoguaitik Glasgowrako hegaldian epaiketan partu hartu zuten guztiak joan ziren batera. Horren hegazkin txikia zen, ezen elkarrekin hitz egiten zuten denek. Malbinetako pilotuak esan zion gure aitari, irrifarre eginda. You know, you were there? Badakizu bertan zeundela. Aitak ere irrifarre egin zion. Epaiketak badu beste zetasun bitxi bat. 40.000 liberako isuna ordaindu zutenez. Bueltan eman behar zieten dirua armadoreei, Eskoziako agintariek. Kontua da, garai hartako monetak, pesetak, bera egin zuela. Eta dirua irabazten bukatu zutela. Bermeoko Larrauritarrek. Estornoguira basoazte galdetu Angus MacLeod buruz. Har, kontatuko dizue honi buruz gehiago. Esan eta agurtu ginen Etxebarriaren gandik.